Kalifikazioari dagokionez, kontutan izan behar dugu Moodlek dakan potentzia handiko tresna bat dela galdetegia. Izan ere, galdetegia egiteko sortzen da galdera banku bat, eta gero galdera banku horrekin sortzen aldira ariketak, azterketak, rekuperazioak eta bar. Eta azterketak edo rekuperazio hauek autozuzendu egiten dira. Zan edut, irakaslea markatzen du zein den erantzun zuzena, eta ikaslea bukatzen duenean testa, azterketa, Moodlek berak ematen dio nota, eta esaten dio zer egin duen ongi eta zer egin duen gaizki. Eta hori abantaila handia da irakaslearentzat, kontutan izan da, pues beti proba hauek dituzten mugak. Orduan, bueno, kasu honetan, testa baten barrenean ari naiz, berez testak ditu 35 galdera, nik gutxi batzuk erantzun ditut, eta bukatuko dut azkenengo 3ekin, funtsezkoak diren osagaiak, esango dut prozesadorea, RAM eta sarrera, irtera, programarik egokina datua gordetzeko, datu basea, eta hemen lehenengoa da irudi bat, bigarrena da datu alfanumerikoa, hirugarrena da numerikoa, eta laugarrena irudia. Bukatzen dut testa, eta berak ja esaten dit zeintzu galderak asmatu dut, zeintzuk ez ditut erantzun, zenba denbora geratzen zait, eta bidaltzen dudanean, esaten dit, oker edo egin gabeak gorriak, ondo eginak, eta tarteka partzialki, eta beak esaten dit, zein zen galdera zuzena, eta zein erantzun dudan ongi, zein gaizki, zein ez dudan erantzun, eta hasieran ematen dit nota. Kasu honetan, 38 puntuen gainetik 8,13, eta 10 gainean 2,19 bat atera dut. Eta bueno, bukatuta testa, eta zuzenduta eta kalifikatuta. Bere mugakin, baino interes handiko erramienta da.